Gaur hasiko da Bisiguaren festa Orion atzokoan gure albistegian komentatu genuen, pixka bat nolakoa izan zen giroan, nolakoa izango zen eta gaurkoan datu gehiago esango ditugu. Adibidez, Orioko udalak emandako datuen arabera Bisigu Orio estilora jaialdi gastronomikorako jarritako 1000 txartelak 2 astetan agortu ziren. Lehenengo edizioko arrakasta ikusita 300 ortordu gehiago ematea erabaki genuen, baina aurten ere eskaera guztiak erantzun ezinik geratu gara, azaldu du Jon Redondok Orioko alkateak. Orioko turismo bulegoko arduradunen esanetan, bigarren edizioan pertsona ugari geratu dira txartela erosi ezinik. Txartelak agortu direla esatea ez da atsegina. Hala ere, Oriora gerturatzeko gomendio egiten diegu larun batean, Zarren babeslekuak eta Orioko sozietate gastronomikoek egindako marmitakoan daztatzeko aukera egongo baita. Guztira 1200 razio banatuko dira, igandean berriz Euskal Labeleko prestatutako hegaluzea egingo da, 2 egunetan Saizar sagardoa izango da. Horretaz gain herriko plazan hainbat produktuen salmenta egongo da, ardoa, txakolina, antxoa, hegaluzea, taloak. Gogoratuko dizuegu ere, Orioko herri ikastolak Orioko udalaren laguntzarekin Benito Lertxundiren kontzertua ontolatu duela, larun bat gauerako ikastolako eraikin berriaren inaugurazioa dela eta. Emanaldian gaueko 10:00 izango da, Karela kiroldegian eta sarrerak aurrez zein egunean bertan eros daitezke. Ostirala bitartean ondorengo salmentagunetan lor daitezke. Lertxundiren kontzerturako sarrerak 13 euroan truke Iturain estankoan ontza paperdendan edo Amaia estangoan izango da. Larun batean aldiz, turismo bulegoan naiz arratzaldean ikastolako pergolan egongo den estan batean eskuratu daitezke sarrerak egun horretan 15 euroren truke. Benito Lertxundiren kontzertuaz gain, Orioko herri ikastolako Olaska koruaren emanaldia ere izango da. Olaz Sugasti eta Honeintzan Manterolak zuzenduta. Honetaz aparte, hau izango da egitaragoa. Gaur arratzaldeko 8:00 inaugurazio ekitaldia izango da eta 8:30 gaueko 10:00 bitartean Bisigua Orio estilora afaria Orioko plazan. Afalostean otxoteak kantatuko du. Bihar ere ostiralean programa berbera izango da, 8:30 irekiko da afariko momentua. Eta larun batean izango da egitarau nagusiena, goizeko 12:00 Orioko elkarte gastronomikoen eskutik marmitakoa erraldoia 1200 razio eta Saizar sagardoa daztaketa Orioko plazan. Ordu 1:30 Bisigua Orio estilora Baskaria Orioko plazan izango dugu, 3:30 aurrera txaranga kadezkale ibiliko da eta hartzaldeko 6:00 ARS bat mailako Orio estilora bigarren bandera ospatuko da. 8:30 berriro ere Bisiguaren afaria eta 10:30 esan da bezala leno Benito Lertxundiren kontzertua. Igandean bukatuko da Orio Bisiguaren Orio estilora. Goizeko 12:00 Eusko Labelen eskutik hegaluzea parrilan 1000 razio ordu gune berean Saizar sagardo daztaketa egongo da. Ordu 1:30 izango da azken eguna Bisigua daztatzeko Orioko enparantzan eta 3:30 txaranga kalezkale ibiliko da. Honetaz, aparte Oriotik Donostira itsasontziz joateko aukera 12:00 lauretan eta 6:00 izango da. Beraz, zarauztar guztiei eta bisitari guztiei gonbidatzen zaituztegu Oriora hurbiltzera eta Bisiguaren festarez gozatzeko.